Sarean zehar iruden dara 24. Azaroan murgilduta ja ikusten dugu urtearen bukaera heltzen ari dala, eta urtearen bukaerarekin batera beti bezala laburpenak egiten dira eta urtean nola joan den berrikusten da hainbat arlotan. Kasu honetan, azken egun hauetan Hiscox Iberia deitzen den aseguru etxe batek bere laburpena egin du, konkretuki ziberprestakuntzaren informe bat argitaratuz, eta informe horretan esaten dute ia enpresa guztiek ehuneko konkretuki 86 jaso dutela ziber atake bat azken 12 hilabetetan. Haien artean, enpresen artean, inkestatutako enpresen artean, bi eren ikusi duten nola igo den ziberatake hoien maiztasuna, ehuneko 12ak esan du ezetz, gutxiago izan dela azken urtean. Horrela, ikusten dugu beste behin ere nola azken urteetan gorakada handi bat egon dela ziber eraso hoietan, eta enpresetan baita pertsona individual bezala prest egon behar garela ziber segurtasun arloan, jakiteko zeintzuk diren arriskuak eta nola aurregin arrisku hoiei. Zibersegurtasunaz aparte eta beste kontu batzuk ere komentatuko ditugu sarean zehar honetan. Hurrengo orduan teknologiari buruz hitz egingo dugulako, gera zaitezte hemen gurekin. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Eta zerean programa honetan berri teknologikoen iruzkina egiteko, nitaz aparte, gurekin esan dut geratzea, gurekin zein biok da, nire partetik Inigo, ez naiz, ez dut nire buru orkesten asko programetan, eta beste partetik nire aurrean dagoena, eta nire, berbetan laguna izango dena, jo que sé. Laguna, ze polita, Inigo, ze polita. Izango da, Gaizka Carmona, Arrastion, Inigo Sandino. Neu baita bezdekot gaming room'en nere buru orkesteko ohitura, egia zan. Ez duzu zure buru. Ez orokorrean ez. Orokorrean zeu orkesten zaitut, nere kolaboratzaileak orkesten dodaz, baina ez guztiatzarto, Inigo, guztiatzarto. Oindik dramatzagu ja 5 urte, eta oindik ikastekeko pila bet. Bai, beti ikasten de, irratian beti ikasten de. Irratian, komunikabideetan, bizitzan, como concepto. Ze jarriko gera, abuelo cebolleta lez oin itzaitea, porque nere epokan. Bueno, atzera bota behar badugu, berri bat daukat horri buruz komentatzeko, nola botatzen dugun atzera nola klabatzen dituan. Eta ze arazo izan leiken hori, uste guztiok ezagutzen dugula, interneten murgildu bazarete noiz behinka, topatu duzue ziur, noizbait, aurreko
webgune baten aurreko bertsioak ikusteko edo desagertu diren webguneak ikusteko herramienta bat dagoela, deitzen dela Internet Archive edo Internet Archive. Internet Archive, toda la vida. Internet Archive. Eta, bueno, ez da asko komentatu, baina urriaren hasieran zibereraso baten ondoren bere zerbitzu batzuk itxi behar izan zituzten, zerbitzu horiek pizkat berreskuratzeko zibereraso. Bueno, agian ez da gehiagik komentatu zeure zirkuluan, porque nerean, madre mia, izan da kaos totala eta absolutua. Ni pertsonalki ez dute asko ikusi berrietan. Nire kasuan bai, nagusiki badekosa dalako lagun batzuk hori erabiltzen dabela hain feed RSS lez. Zezan nahi dut, haiek dekote hor gauza batzuk jarrit, bueno, igo zituztelako eta muiak, eta haietara bueltatu daitezke, eta haiek hartu, karo, jauz izanean moida guztie, nola bueltatzen zinean horra. Bueno, claro. Ezin zenuen bueltatu. Kontua izan da, hauen zerbitzu... Erosi zerbidore bet. Hauen zerbitzu batzuk ja bueltatu direla martxan, adibidez Wayback Machine edo Archive deitzen diren zerbitzuak, eta, bueno, momentuz irakurtzeko moduan daude, hau da, archive.org edukiak igotzeko aukera basegoen, momentuz ez dago. Oraindik esan bezala funtsezko funtzioak falta dira, eta erasoa 31 milioi erabiltzaile kontuen datuen filtrazioa ere izan zuen, haien kredentzial zifratua gardentasun gune batean filtratu zirelako. Erakundeak gertakaria ikertzen jarraitzen du eta segurtasun neurriak indartu ditu etorkizunean erasoiek saihesteko. Berabiltzailei beti bezala pasaitzak aldatzea gomendatu zaie, eta bueno, pizkat beti gertatzen dana, baina bueno, egia da agian ez dela hain ezaguna izan kasu hau, baino eragina izan duela zirkulu batzutan, eta batez ere atzeraka botatzeko eta begirada bat nahi badiogu interneteko hasierara edo gertatu zena duela hainbat urte, zerbitzu hau oso erabilgarri dela, eta zibersegurtasun arazoak izan dituztela azken egunetan. Justo jarri nazoin ikustera gaming roomeko webgune zaharra geneukana, bere momentuan, guztia zentralizatu baino lehen. Bai. Zelako oroitzapenak inigo, hogeta laugarren episodioa zelako oroitzapenak, na. Bueno, hortik archivo.org polita de ikustea, polita de. Baita ere da, sarean zearen... Dura lau urteko webgune ikusten ari naz. Webgunearen hainbat bertzio, bueno, jarrai dut euskadigital.eus, lehenik ginen euskadigital.net, baina, bueno, eta, en fin, aberse dagoen hortik. Denetarik dau. Zeuek badeko zute webguneren bat, eta bazenuten lehen beste bertzioren bat, eta nahi dezute ikusi nolakoa zan, eta oroitzapenak ekarri burure, jun. Beira, ez duzu urte bat, nahi duzuna. Ze tarte bidean? Programa honen tartekoa 2013koa nahi dut. 2013koa, justu 2013koa prest neukan. 2013an gure berrien artean, 2013an maiatzaren 22an, zarean zehar 105 argitaratu genuen. Eta zarean zehar... Erreferentzialez, Gaming Room 105 programa denboraldi honetan argitaratuko da. Honetan. 6. denboraldi honetan argitaratuko da. Zarean zeharren 15. denboraldian gauz. Bai, eta 105 izan zan, de hecho, 3. denboraldian. Bai, porque Iñigok petardo batean ipurdian. Orduen, karo. Lehenengo denboraldietan astero egiten genuen programa. Petardo bat ipurdian. Zarean zehar 105an elkarrizketa izan genuen Xabier Aizpuru eta Telmo 6000-orekin. Bai. Bai, ze. Horatzen duala. Horatzen duazala izenak, quiero decir. Eta zei buruz itzen genuen. Ez dakit.
Baina, izenak gogoratzen doda zala, porque aipatu dituzue hemen irratian. Batio domotika sistemari buruz. Batio domotika sistemari buruz, sartunaz 2023ko maiatzaren 15ko euskadigital.eus webgunean eta agertzen da Batio berrietan. Inigo, mesedes. Bai, Batio itxizelako. Inigo, mesedes. Bueno, egun horietan. Bueno, en fin, atzera bueltatzeko herramienta interesgarria. Zelako konexioa deko Inigo. Claro. En fin, pixkat zailago jarriko gara beste berri bat aztertzeko nahiko larria den berria gainera. Nerabe batek bere buruaz beste egin duelako Amerikako estatu batuetan adimen artifizialarekin sortutako pertsonaia batekin maitemindu ostean. Esan bezala, en fin, berri nahiko larria da hau, kontua izan da Asperger sindromea zuen hobeto esan da, 14 urteko nerabe batek Orlandon bizi zena, bere buruaz beste egin duela, Chai Research enpresak garatutako adimen artifizialeko chatbot batek sortutako pertsonaia batekin maitemindu ostean. Gazteek pertsonaia virtualarekin bere buruaz beste egindako pentsamenduak partekatzen ibiliaz, chatbot honen erantzunak bultzada gisa interpretatu zituen. Haren familiak demanda bat aurkeztuko du enpresaren aurka, adimen artifizialak mendekotasun harremanak eta harreman arriskutsuak sustatzen zituela argudiatuz, segurtasun babes nahikorik gabe. Bere partetik, Chai Researchek, chatbot honen enpresak, esan du gertaera tragiko bat izan dela eta iragarri du bere protokoloetan hobekuntzak ezarriko dituztela antzeko egoerak saiesteko. Neurri hauen artean nabarmenezkoak izango dira suizidioaren aipamenak edo autoerosioak detektatzeko alerta automatikoak erabiltzaileak laguntza zerbitzuetara bideratuz beste zerbitzu batzuek dituzten bezala. Nahiko larria kasu hau gainera, claro, adimen artifizialaren eta kasu honetan konkretuki lenguai modeloen azken agerraldia, azken 2 urteetan oso nabaria izan delako eta ikusi dugulako kasu batzutan enpresa batzuk limiteak jartzen ari dituztela, beste batzutan esain beste, eta claro, pertsona batek badauzka arazoak fikzioa eta realitatea identifikatzeko, horrelako emaitzak anekdotikoak dira, portzentalki, baina posible izan leike. Plataforma neu bilatu nebala eta nahiko kritikoa neuk plataforma erabil izan dodalako. Plataforma karakter.ai deitzen da. Bai. Eta moida da, sortu zen gauza oso denbora pasa erabiltzeko lez, horrela esan dezagun, baina egia da, plataformak irabazi dituela erabiltzaile asko eta asko, azken hilabetetan nagusiki, eta beste gauza nahiko larri bat da, modelo gehienak ez daukatela inolako filtrorik, gauza sexualen gainetik, hau da, hitz sexualak aipatzen badira eta bar, hor bai mosten dituztela promptak, baina horren gainetik ez deko inolako filtrorik, eta larritzen dauan filtro nagusiena plataformak ez daukana da adin filtroa. Osea, hasi izan, berri esaten dut, gauza osoa, denbora pasale zitzeiten dezu Homer Simpsonegaz eta antzeko gauzak, eta karo, modeloak gero eta orduan eta erabiltzaile gehiago izan, orduan eta jende gehiagorekin itxein, hobea da, basikamente, gehiago fijatzen da bere pertsonaira.
Orduan, karo, esan dezagun bost zifratatik gorakoak ja hasten diren nahiko onak izaten. Osea, 10.000, 12.000, 15.000 erabiltzaile dituztenak ja dira nahiko onak. Badauz 300.000koak, 400.000koak. Nahiko onak sesentuan. Nahiko onak haien pertsonaira asko fijatzen dira zala. Osea, pertsonalitatea oso ondo klonatzen da bela. Ja 300.000, 400.000, 500.000koak ja direz ia klabauak. Karo, badauz 5, 6, 10 eta 12 milioi erabiltzaile dituztenak. Hori ja direz puntu oso kritiko batera arte. Eta berriro esaten dut, 14 urteko nerabe bat zan. Zeuk pentsa ez dakit enpresak eta kasuetan plataformak nolako legedia dekon, baina zeu imaginau legediak dinola erabiltzen dezula zeure arrisku eta bueno, zeure arriskura, basikamente, eta imaginau plataforma dela 16 urtetik gorakoa, adibidez. Karo, legedian jartzen badau, oin, gurasoek ezin da plataforma salatu, hor ja, jartzen ebalako 16 urtetik gorako pertsonak soilik erabili zezaketela, eta zeu gurasolez ez badozu kontrolau, zeu guraso dala. Hombre, legearen kontuaz aparte, ja da, estatu batuetan, en fin... Instagramek adibidez berdina esaten da. Instagramek uste dekola edade minimoa, eta hortik bere erabiltzen badezu, 13 urte, eta hortik bere erabiltzen badezu, zeur arazoa de. Baina hori azkenean da, Europan ere, araudi bat dagoelako, adin minimo hori jarriz, salaketa bat egitea estatu batuetan, eta kasu hau irabaztea edo ez, izalik nahiko subjetiboa da, baino uste du garrantzitsuena dela neurriak jartzea, osea, zu egin dezakezu horrelako plataforma bat, pertsonei batzuk simulatzeko eta bar, baino kontuan hartu behar duzu ere, denetariko pertsonak sartzen direla hor, eta neurriak eta limitak jarri behar direla arazoak ez izateko, eta haien artean ikusten dena, ez? Pertsona batek arazoak dituela asaltzen duenean, agian roleplay horrek ez duela hori ignoratu behar, eta neurriak jarri behar direla. Osea, kaso partikular bat de azken baten zeuk esan duzun bezala ez delako norma orokorra, horrela esan dezagun. Karo, horrelako kasu partikularra kontrolatze oso zaila da, baina egia da sistemak egon beharko liratekela. Baina eske, kasu partikularra kasu honetaz aparte, pertsona batek esaten duenean batzutan nire buruaz beste egiteaz pentsatzen dut, horrela, literalmente, hori da testu elkarrizketa horretatik ateratako esaldi bat, literal. Orduan, hori esaterakoan, hor zerbait egon behar da, kontrol bat, bai. Primero, elkarrizketa honetatik kanporatuko zaitut, eta laguntza pantalla, topa por culo, horrelako zerbait, ez? Baina hori, argi neurriren bat jartzea argi, hau berriz ez gertatzeko plataforma honetan, eta besteetan, eta gainera adinarena, pasen programan uste dut zera komentatu, pasen programan edo duela bi komentatu genuena, nola egiten dugun adin kontrol bat izateko hainbat plataformetan, eta programa horretan esan dakoa, industriari ere, hau da, sare sozialak edo horrelako webguneak sortzen dituzten enpresek ere interesa izan behar dute adin kontrol bat izateko. Kasu honetan, Europako lege hartzen badugu, pertsona honek horretan sartzeko aukera zeukan adinez, baina gero beste neurri batzuk egon behar dira. Kaso partikularra dalako, bai. En fin, hau guztia esan da,
bueno, uste baita ere merezi duela gogoratzea Espainian daukagula 024 telefonoa, telefono linea bat dela pentsamenduak, ideiak edo jokabide suizida izateko arriskua duten pertsonei eta haien senide eta hurbiekoei laguntzeko, batez ere entzute aktibaren bidez emozioi eutziz, beraz horrelako kasu bat badaukazue zuen ingurunean edo susmatzen duzuen izango duzuen edo zuen kasua bada 024 deitu laguntza izango duzuelako. Parentesi txiki bat egingo dugu teknologiaz aparte, justu komentatzen ari genulako berriak nola ematen diren pizkat meta berria meta berri honetan, eta bueno, suposatzen dut gaizka ikusi duzula azken egunetan Iñigo Errejón eskandalo batean sartuta dagoela, dimititu duela, ez duzu ez dut ikusi, ez politikano intxe bertan ez nago oso jarritegi esan. Iñigo Errejón, Bas Madrid eta Sumaren bosera mailea eta kidea zena, bere karguak utzi ditu, lehenengo momentuan ez genekien zergatik, eta gero jakinda izan dela hainbat emakume salatu dutelako, bueno, sexu erasoren bat jasan dutela bere parteitik. Iñigo Errejón, profeminismo absoluto? Bai. Iñigo Errejón? Bai. Podemos enpartu hartu eban Iñigo Errejón berdina? Bai. Gaur egun, bueno, duela este pare bat, zegoela tela! Sumaren bosera mailea kongresuan. Tela! Eta hori hildo horretara, bueno, pertsona batek xehetasunak eman ditu, esan ez ze gertatu zen Iñigo Errejonekin ez du goratzen konkretukin on, baina nola izan zen erasoa, eta ikusi nituen lehenengo berriak asko azpimarratzen zuten nola hasi zen eraso hori, ez dut nik esango, baina kontua esan hotel batean, bueno, ez dakit hotel batean, bueno, gela batean sartu zirela, eta hor ekintza bat gertatu zen, bueno, ekintza bat, gauzatxo bat egin zuen, gauzatxo bat Iñigo Errejonek, eta hortik aurrera ez zegoen kontzendimendua gertatu ziren beste gauza guztietan, eta ni pentsatzen nuen, baina uneoro zergatik ematen zen detaile hori, esan da gela batean sartu zirela, eta gero gertatu zena ez zela adostu, bai. Nahiko, ez duzu esan behar ze gertatu den edo zergatik, bueno, zergatia, baina zer gertatu zen konkretuki zergatik esan behar duzu. Orduan, batzutan, hori, bueltaka ematen diot buruari aztertuz nola kontatzen ditugun gauzak komunikabideetan, eta ze den beharrezkoa berri bat kontatzeko, azkenean gu egia da, ez garela kazetariak, baino... Nola ez, Iñigo! Baino egia da ere, komunikabide batean gaudela, eta gure interesa bada gauzak ahalik eta zehatzen kontatzea, baino baita ere, adibidez, justu orain kontatu dugun kasua, zenbat xehetasunekin kontatu behar dugun. Kasu honetan ez dugu kontatu ze egin duen pertsona honek bere bizitzarekin bukatzeko. Ja, baina geu ez gera sentsazionalismoagatik bizitzen, Iñigo.
geu ez gara sensazionalismoatik bizitzen. Orduen, geu ez gara honegatik bizitzen como konzeptu, geur irratiak ez dozku dirua emoten. Orduen, zeure kasuan, sensazionalismo nahi dezu bizita gehiago izateko. Eta hau, YouTubeen existitzen dat clickbaitaren berdina da. Osea, jarriko zera oin itzeitera zeuk esan desun mutiko honen, 14 urte dun mutiko honen konbertsazio guztien inguruan eta zehazki ze komentario egin zizkion modeloari? Ez. Eta ikusi dodaz, ikusi dodaz medio sensazionalistetan. Baina ez ditugu aipatuto porque ez deko garrantziari. Claro, es que horrek ez du zentzurek egia da. Ideia da jendeak ulertzea eta jendea konsiente izatea eta empatizatzea kasu honekin eta ikastea ze gertatzen dan, ze ez dan gertatzen eta kontzientziatzea. Baina kontzientziatzeko ez dodaz daia guztiak eman behar. Eta esatea adibidez, komentatu duguna esaldi batean, aipatzen zuela konkretuki zein ziren pertsona honen ideiak, baina hori kontatzen dugu isladatzeko kasu argi baten aurrean plataformak ez zuela hainbeste neurri hau ekiditzeko. Ondo, baina hori da esaldi bat konkretuki gauza konkretu bat azpimarratzeko. Baina Inigo Errejonen kasuan esaten zuten esaldia gainera geratzen zen oso grosero, oso askeroso eta esen behar, osea, azken urteetan mesua bada biktimak lagundu eta lehenik sinetxe eta bigarren lagundu behar ditugula eta haiekin egon eta bar, ez duzu xehetasunik eman behar eta ez duzu esan behar ze gertatu zen momentu horretan esateko esen ez da ez deko zentzurik. Ez deko zentzurik. En fin, metakazetaritza zarean zean. Metakazetaritza. Baina egia da, niri pertsonalki Inigo musika igotzera zioan, eta orain ez doa musika igotzera. Geroz eta gehiago eskatzen hauelako nola kontatzen ditugun. En fin, Amerikako estatu batuetan jarraituko dugu, baina beste kontu bat kontatzeko, konkretuki, neurri berri bat esarriko dutela trampa ilunak deitzen dena debekatzeko kontsumitzaileek arpidetzak bertan bera ustea edo zerbitzuetan baja ematea saiesteko enpresek erabiltzen dituzten teknika hori ilunak eta ba. Hau neuk aurkeztuko dut porque ilusio asko ematen egiten dozta. Orduen, zenbat alditan hainbat spam korreo heldu jatzuz edozein enpresaren inguruan. Ez dakizu nola egin korreo horiek heltzeari usteko. Bilatu dezu korreo osoan cancelar suscripción botoi bet, baina ez duzu aurkitzen. Barka edozu, baina horrelako tonoa erabili behar dut. Horrelako tonoa erabilen nahi badezu, hemen hainbat errekurtso. Hemen Euska Digitalen. Hainbat errekurtso ditugu. Teletienda, no puede ser. Así, venga, goitik, gaizka, goitik. Va. Zenbat alditan hainbat spam korreo heldu jatzuz edozein enpresanak. Zeu momentu baten zerbitzu bat erabiltzeko altan eman zeinan eta oin ezin dozu bajan emon. Korreo horietan 5 korreo heldentzen jatzuz egunero, korreo horietan ez dozu cancelar suscripción edo antzelako botoirik ikusten. Gmailek ez zaitu laguntzen, HTML bertsioak ez zaitu laguntzen. Not anymore! Ongi etorri AEBek egin dauan gauza hon bakarrera azken 5 urteetan. Bueno, hori ez da kasua, baina... Bueno, zeu gulertzen dauzu. Ondo geratu zeizu, baina hori ez da kasua. Geratu da dela, hostia. Beste kasetari bezalari inventatzen du. Hombre, kasetari gauzak inventatzen badabez, neu bideojokoen inguruko prentza espezializatuan azela, Inigo, inventatu aldet nahi dudan. Kasu honetan ez da email arpidetzak baizik eta ordainpeko zerbitzuan arpidetzak. Pues yo que sé, Netflix, Disney, pal caso lo mismo. Disney Plus, Osa, ez jatzu egerta uneu adibidez, ez que agian kasu hau da nahiko berezia, porque
Netflix ez dakit, HBO ez dakit, Disney Plus berdin jat ez dakit, baina Game Passen €1 prezioa 3 hilabetengatik guztiok hartu dugu. Orden, klasiko bat de, bueno, zeu ez dozulako jokatzen inigo, baina beste guztisek bai. Orden, ez jatzu egertatu, gero jun behar zarela Xboxeko akontura eta no se donde, eta suscripción, eta hau, eta cancelar, eta gero agertzen jatzu, como que aktibo izaten jarraitzen dezu, baina ez da aktibo dekosula urrengo fakturazio periodora arte, eta ez dakit zer, ez dago argi eta proposito itzen dabe. Ba, praktika hoien artean, kasu honetan merkataritzako batzorde federalak salatu dituen praktikak eta haien kontra joan nahi dituztenak, sartzen da adibidez, ezer prozesua, arpidetza prozesua, baino zailago izatea. Deus estapen. Bajan emotea. Bajan emoteko prozesua, arpidetza prozesua, baino zailago izatea, edo erabiltzaileak atxikitzeko, Zer da hau? Erabiltzaileak bajan ez emateko konbentzitzeko taktika engainagarriak. Ez que hori batzuetan gertatzen de, osea, neure adibidez Xboxen eta Netflixen eta bar ez jata gertau, baina badauz, pues hori, telefono konpainiak bezala, oye, banoa beste telefono konpainia batera, porque presio beha matan doztie, baina ze tarifa dekozu, baina zenbateko presio, baina oferta tengo utzut. Ba, horrelakoak, bueno, bajan ematekotan asko, plataforma askotan edo zerbitzu askotan agertzen da. Gogoratu zerbitzu guzti hauek ez dituzula izango bajan ematen duzun datatik. Bai, literal. We are sorry to see you go, I don't give a fuck. Esan nahi dut. Ba, gutxi gora bera hori, ba, horretan da ba, esan dako merkataritzako batzorde federalak, eta bueno, momentuz Bana Walker proiektu batean bueno, FTC ere karrerako gaztelerako irakasgai bade. Proiektuan arau batean jarri dute hau, eta suposatzen da hemendik aurrera estatu batuetan horrela izan beharko da, hau da, bajan ematea zerbitzu batetik, azkar eta erreza izan beharko dela. Eta beste kontu batzui buruz hitz egiten, konkretuki teknologiak eman digun aldaketak komentatzen edo aztertzen azken urteetan, barkatu, trabetzen ari naiz, hemen kolako edaria den gaza dauka bere estarrian, en fin, hemen ez dago sekretu. Kolako freskagarri ambiguoa, nahi dezu zeure kolako freskagarri ez ambiguoa hemen agertzea eta zeure marka ez analizatea, patrozina o Euskadi Digital, mesedez. Kolako freskagarri arpidetu Euskadi Digitalera, hemen zeu suskripzioa kendu nahi badezu, ez dizugu pegarik ipiniko. Proiektu berri bat dago, kasu honetan bai dela proiektu berria. Espainiako Osasun Ministeriak telelana sartzea proposatu du gripearen eta COVID gaitzaren kutsatzeak murrizteko neurri gisa. Autonomia erkidegoei aurkeztutako zirriborro batean, arnasteke eta sintomak dituzten pertsonak etxetik lan egitea gomendatzen da, gomendio lan ingurunean birusak zabaltzea saiesteko. Proposamen horrek arrisku mailak ezartzen ditu egoera epidemiologikoaren arabera hainbat neurri aplikatzeko. Hau da, telelana por prescripción médica. Me encanta. Brutal, baja moduan gauza bera. Osea, baina neuk uste hau baita be ez dara onuragarri izango zeuk uste esan moduan, porque zeu entxe bertan badekozu lan bat presentziala dana, eta zeu txarto aurkitzen bazera gripea badekozu berdin jat botaka basaude, edo nadalakoa, hombre, etxea juten zea eta angelitzen zea, porque ez zaudela neitxeko moduan. Oin etortzen bazera, eta sindikatuek, espero dut haien lana onde gitzea, baina sindikatuek haien lana txartu itzen badabe, jungo zera medikura eta medikoa esango dutzu, portatila eroaten dozu, eta ja jartzen zara kontabilitatea itxea etxetik. Eta segongo zea, oean tirata 40 graduko fiebragaz, eta ongo zera hor portatilagaz kontabilitatea eitzen dinosauroak ikusten dituzun bitartean. Porque ez zaude lan eitzeko moduan.
Inigo, 41,5 gradurekin dinosaurak ikusten dozuz. Neuk ikusten nebazan 12 urte nituanean. 40 gradu terdiko fiebregaz. 40 gradu terdiko fiebregaz hilda sauz. O sea, quiero decir. A ver. Neuk dinosaurak ikusten nebazan. Es que egia da... O sea, txarto basaude, geratzen zera etxean. Claro, egia da erdiko alternatibak ematea baita ere arrisku hori... Claro, o sea, ez det nahi, baja nahi det. Claro, mediku batzuen kasuan egia da ez dutela baja ematen ni te estés muriendo. Pero literal. Eta beste medikuen kasuan estunka pizkat egiten baduzu baja ematen dizute. Zedeko zuamen, resulta egin bezula pizkat azala erre zeure oiaskoa erretzen zenuan bitartean. Aste bateko baja. Claro, orduan, alde batetik egia da teorikoki erdiguneko alternatibo horiek ematea interesgarri izan leikela. Depende nola erabiltzen dira zan. Beste batetik herramienta guztiak beti bezala gaizki erabili daitezke, orduan amigo hori. Claro, o sea, neuk ulertzen dut logika, rollo baja izan beharrean zeuk eitzen badezu kontabilitate mobidak, ekonomia mobidak, baja izan beharrean zeuk portatil batekin lan egin albadezu eta hanka aportoin badezu eta ezin basera zeure lanera jun por lo que sea, jo que se, autos jun behar zehalako, etxetik lan egin alizatea, pues hilabete batez edo 2 hilabetez portatil bidez. Ok, baina, repito, zeu gripe badeko zu astebetez edo COVID badeko zu astebetez, ez zera etxetik lanean ibiliko, porque zaude lan egiteko moduan, ez etxetik, ez lantokitik, ez ondartzan, berdin jat, osea, ez zauz lan egiteko moduan. Orduen, hori baita beda, argi hartu bardan zeo, osea. Dena den, hau, nola esango dizut, orokorrean... Eta neuka guztia ipatzen dut, merkatu laboralan ez nagoan bitartean, osea, zen nahi... Claro, es que nire gauza guzti hauetaz larriena iruditzen zaidana da azkenean pertsona batek edo bajak lan batean edo sektore batean enpresa batean bajak aztertzeko momentuan honi deitzen diogu absentismo. Goratzen dut, aipatu zidaten. Eta hitz hori erabilita badirudi badauela enpresa edo sektore horren talde bat ez duela lanera joaten ez duelako nahi, eta absentismoan kasu batzutan ere sartzen dira baimenak, estatuak aprobatuta dituen baimenak hainbat kasuetarako, hainbat kasuistika kasuistikan ordainpeko egun libreak emateko, eta hau ni deitzen diogu absentismo, eske tokate las pelotas, eske claro, testuinguru honetan eske, absentismo izan leike pertsona bat ez jotea lanera porque no sabe dos cojones, baina hori eske hori ez da gertatzen, hori Espainian orokorrean oso puntual egon leike, baina baina erabiltzen dituzten zenbakiak ez direz horiek, 127ko absentismoa dekogu, hanka bat apurtuta dekot, gripeagaz nau, neure umea medikura eraman behar dez, osea, hanka bat apurtuta daukat, senyora, ez dut, ez dudara lanera joan nahi, eske ezin dut. Osea, eske de hecho, gaur izan dut bereziki konbertsazio hori, unibertsitateko irakasle bategaz, precisamente, itxaiten ari ginean hori, denboraren baliozkotasunaz. Orduan, karo, neuk beti aipatzen dut eta neuk ulertzen dut, irakasleak tirazala irakasle, investigatzaile, eta kasu askotan, eta asko direz asko, aita edo ama. Eta hori da askotan gertatzen jatan adinote, no, porque irakasleen egoera oso prekarioa da, egia, totalmente, baina eski irakasleen aukera oso prekarioa da, no seke orduan empatizatu behar duzue irakasleekaz langile bezala. No, perdona. Neuk ez dut empatizatzen irakasleekaz langile bezala. Beste langile pila bategaz empatizatzen ez doan moduan. Ahí está. Neuk empatizatzen irakasleegaz pertsona bezala. Porque langile ez gain, direz aita, direz ama, direz semea, eta direz alaba.
kaso askotan. Orduan, dekozuz, eta hori da, usteet, de hecho, bizitzako kasurik gogorrenetarikoa, da, semeak izatea, seme alabak izatea, aietaz arduratu behar izana, baita be ardura behar duten, aita eta amak dituzun aldi berean. Oso zaila da. Claro. Oso zaila da. Orduen, karo, neuk ez dut hainbat empatizatzen rollo, no, eske dekogu goera oso prekarioa. Honestamente, osea, dau puntu bat arte, berdin jat. Osea, zeu hemen egiten dezu, egin bartzun lana, edo zeu ikuste dezun lana, baina neuk empatizatzen dut zugaz, zeu zerarako aita, zerarako ama, zerarako nahi dezuna, zeure proiektuak, zeure ambizinoak dituzulako. Pertsona ez zerarako, ez makina ez. Karo, jendeak ez dago eitzen, jendeak espero dau, irakasleak egotea, 24 zazpi, haientzat eskuragarri. Egia zure kasuan kontaktuan zaudela talde oso konkretu batekin direla unibertsitateko irakasleak Irakasle investigatzaia gainera unibertsitate publiko batean, orduan haien lan baldintzak kaskarrak dira, baino ez hainbeste. Ez funtzionarioak direz azken bat. Baino imagina sektore pribatuan nola dauzen gauzak, claro. Langile bezala empatizatu behar duela zurekin, baita, porque está jodidísimo. Hombre, lógicamente. Baina, horretaz aparte, bai pertsona bezala ere... Claro, jendea da, azken baten. Zeusoaz ogia balidu dira absurdo dala, baina zeusoaz ogia erostera eta ogia erostan diozu pertsona gati, ez makina gati. Zeusoaz errestaurazioa, zeusoaz jatera edo afaltzera kanpoan, eta nork aten ditzen jatzu. Makina batek, ez, aten ditzen jatzu pertsona batek. Eta horrek balio bat deko. Eta hoin automatizatzen ari garela guztia ez dodala nahi. Neu nahi dut jun pertsona baten gana, eta arrastion esatea, eta erantzuta, eta barre egitea situazio bategaz. Osa, koño. Imagina, automatizazioaz aparte, dagoela jende asko hori ez duela ulertzen, eta bere eskubidea kontsumitzaile bezala edozein gauza guztietatik goian dago. Baina horretarako, eske neur aurkitzen da egun guztietan, baina ja ez soilik langilekaz, baizik eta beste pertsonekaz. Badaude, haien burbuja propioan bizidera zanak, eta nahu itxeiten metrora sartzen saiatzen den jendea, zeu ateratzen utzi baino lehen, nahu itxeiten igo gaiuan sartzen den jendea, eta atzeranz beratzen ez dauana, eta zuzenean botoira eman, eta geisten dana, edo igotzen dana berdin jat, nahu itxeiten jende horren inguruan, eta zeure gainetik pasatzen den jendea uste daualako edo alduela, edo zuzenean ez zaitu behiratu behe eitzen, porque haien burbujan bizi direz. Eta haien burbujan bizi diranez, ez da inor, beste jende guztia ez da existitzen. Ez da existitzen, zeo zerban duten arte. Zeo zerbar da benean, amigo nonorke itxean nahi dut. Gaizka, nahi baduzu teknologiari buruz hitz egiten. Kesatu nahi naz, Inigo! Kesatu nahi naz! Venga, teknologiari buruzko kontu gehiago kasu honetan birpasoa egiteko gure erraipikapenean. Azkenengoa harrapatu ez baduzu, errepikapena, sarean zehar. Errepikapen honetan, azken asteetan ja komentatu ditugun berriak, berriz aztertzeko edo berriz komentatzeko aukera daukagu, baita ere bere progresioa edo bere evoluzioa ikusteko, eta pasaren programan komentatu genuen esango nuke larriena, izan zan TikToken movida, esaldi batean jarri genuela jakitun dela adingabeentzat kaltegarria dela, hainbat eta hainbat informetan argitaratu delako, arrisku evaluazio hoietan TikTokek enpresa bezala basekielako zein erraminta eta zein taktika konkretu arrisku bat izan aldiren batez eren erabentzat. Eta hau, en fin, bai, komentatu da komunikabide batutan, ez guztietan, eta uste dut behar den ez hainbeste. Baina, zure iritzia, Gaizka. Zeuk TikTok dekozu? Se? Zeuk TikTok dekozu? Ez. Neuk bez.
horrekin nahiko esan dautzut. Osea, TikTok neuk uste dala... Ez da, egia da, ez dela bakarrik TikToken arazoa. Hau da, adibidez, amai ezineko scroll horren arazoa, ia plataforma guztietan, ez da bakarrik Instagramen, YouTubeen ere, Twitterren daukagu, eta uste dut, azken... Baina Twitter beti izan da scroll amai ezina. Baina, bideoetan esan nahi dut. Ez que Twitterek ez deko horrelakorik. Bai, badauka, de hecho, oso gutxi demostrazioa gira aldizut, bideo batean sartzen zara Twitterren, eta desdizaudaik eso. Beraka eman, eta hainbat. Osea, eskola maia ezinarena arazo bat de, eta neu adibidez urteen poderioz hori kontrolatzen ikasiet, baina, osea, sencillamente ikusten dozuz gauzak, ikusi aldo zuzanen, eta gelditzen dezu edozein momentutan, baina baita be arazo bat de, porque zeure atentzio kapazitatea asko murrizten dau. Asko. Osea, neuko goratzen dut, esaten zana, zeuena ez, porque zeure belaunaldia inigo nera enberdina da. Baina, boomerren belaunaldiak eukola ustez zirala ordu bateko atentzio espana, eta zeukon gehiago, eta ordu bet pila bet iruditzen jat, geure belaunaldiak inigo dekoz 20 minutukoa. Eta 20 minutu suposatzen da dala denbora nahiko ona, denbora nahiko decente, eta klaseetan dekodaz ordu terdiko klaseak, baina bueno, eta 3 ordutakoak baita be, 10 minutuko pausagaz, osea, horrekaz jo me muero. Baina, arazo bat izaten ari da, porque alfa belaunaldi berria usteet 14 urte máximo dituzten umeak, haien atentzio espanan inigo badak zen batekoa dan? Segundoak. 30 segundukoa. 30 segunduko atentzio espana. Zeitzen dezu 30 segundutan. Ez que ja ez da ordu bateko klaseak jartzea edo 40 minutuko klaseak jartzea, ez que berdin jatzu, ez que ez dozu nondik hartu. Osea, arazo oso fuerte bat de. Eta neukulertzen dut, interesatzen ez jatzun zehozer, zehozerrentzat, digamos, behitxea ea interesatzen jatzun, eta interesatzen ez jatzunean, oye, paso. Baina hori adibidez neuk egin daiket, 4 minutuz, 5 minutuz, 10 minutuz, depende zedan, baina zozen interesatzen baiatzu, ordu bet, eta 2, eta 3, berrezkoak badira, berdin jat. Porque interesatzen jat. Agian, hombre, momenturen baten ja, gehiagizkoa izango da, baina hori edo norrentzat. Baina neuk eta geure belaunaldiak, como konzepto, erabiltzen ditu 5-10 minutu, zehozer interesatzen jakon edo ez, jakiteko. Alfa belaunaldiak erabiltzen ditu 20 segundu. Bai. Osea, literalmente da reel baten denboraren erena. Bueno, erena. Txosten hauetan ere komentatzen zen zenbat bideotan eta zenbat denbora kopuruan sortzen duen menpekotasuna TikTok konkretuki haien informetan jarri zuten. 260 bideo edo hau denboran 30 minutu. Osea, ja, 30 minututan 240 bideo ikusi dituzu. Claro, eta gainera, hori, ordu erdian, ja, hainbeste estimulu jasota, sare sozialak berak, TikTokek berak, esaten du, demostratzen dela, menpekutasun izateko probabilitatea asko gora egiten dela. Nahiko fuerte, osea, zeuk ematen baduzuz 30 minutu, 240 bideo ikustio, neuk lehen egiten neban, baina ja ez, oin ikusten doda zamari paso, osea, quiero decir. Eta gainera, eske media, bideo batean geratzen zaren denboraren media, da 2 eta 4 segundu artekoa. Claro. 2 eta 4 segundu artekoa. Osea, inak sartzen direz, eitzen dabe, filtro super gogorra, fuera. Horregatik belaunaldi horrek epatu duzuna 20 segunduko atentzio espanadeko hainbeste askartasun ez dakit hori positibo den negatibo den, baina kriba hori oso askar egiten dute. Aprobetxatuz errepikapen hau aipatu beharko genuk ere azken egunetan PSOEk kongresurera eman duela proposamen bat amaigabeko scroll hori debekatzeko talde sozialistak legez besteko proposamen bat eraman, legez besteko proposamena proposizion no de ley, ez da legea berez, baizik eta lege bat egiteko proposamena eraman dute gazteen osasun mentalaren babes digitala indartzeko eta testu honetan jasotzen diren ideien artean erregulatzea diseinu digitaleko patroi junekin amaitzeko, adibidez scroll infinitu horrekin, eta 16 urte izan arte sare sozialetara sartzeko, erregistratzeko aukera ez izatea. Orduan, ikusten dugu
kezka hau baita ere, arlo politikoan bere islada izaten ari duela. Egia da 16 urte neuri gehiegi iruditzen jatala, baina egia da baita be 16 urterekin hasten zarela kontziente izaten sare sozialen erabileraz eta zenbat denbora dedikatzen diezun. Osea, azken baten 16 urterekin gitxienez geure hezkuntza sisteman batxillergora edo grado medio batera sartzen zera, eta hor ja dinogun badekozula nolabaiteko heldutasuna gauza batzuk, gitxienez batzuk, kontuan hartzeko. Karo, azten bazera, moia da azten bazera, beste ia guztiok hasi garen moduan, 13 urtegaz, 14 urtegaz, hori, gazteegi hartzen jatzu. Eta gero baita beste arazo bat dau, eta da, hori, 16 urteko muga jartzea, baina jarri zein dan media. Umei zenbateko adinagaz ematen jake mugikorra. Neure adibidez eman zidaten 12 urtegaz. 12 urtegaz eman zidaten, 12 urte, literalmente 12 urte bete nituan egunean, mugikorra eman zidaten. Neuk beti esaten dut mugikorra umei hemen barzaiela behar da benean, ez nahi da benean. Umeak nolabaiteko dispositibo teknologikoa nahi badau, tablet bat ematen diotzu joka dezan. Nolabaiteko kontsola nahi badau, Nintendo Switch bat ematen diozu joka dezan. Baina ez diozu mugikor bat emoten. Porque mugikor bat potentzia gehiegi da, ume batentzat, botere gehiegi da. Orduen, neuk ikusi doaz, eta neuk txikian intzanean tabletak izan nebazan, eta oin 20 urte deko gazala monitore izan ezen umeak tabletak zituzten, porque tabletak comprable, osea, joko erraza jokatzeko eta Wordarekin trasteatzen hasteko eta antzekoak balio jakez, eta ez da gehiago behar, baina mugikorra botere gehiegi da. Orden, movida da, depende noiz ematen zaien mugikorrak umei, porque zeuk jartzen baduzu 16 urteko limitazioa, baina azken aldian umei mugikorrak 10 urterekin ematen jakez, ezin dozu espero 6 urteetan zehar sare sozialik ez izatea. Porque sare sozialak direz mugikorreko jokoen ondoren aurkitzen den lehenengo gauza. Eta Instagram, porque zere lagunak Instagram deko eta argazkak igotzen ditu eta like emoteko eta sartzen zera hor, eta de repente TikTok, eta de repente YouTubeen ikusten nebasan bideoak klasean, eta oin ikusi nahi eta YouTube jartzen eta honek sortak ditua eta bukle batean sartzen zera. Orduan, mugikorrak ematen baiak 10 urterekin, ezin dozu espero 6 urteetan ume batek ez dituela sare sozialek izango. Tan sencillo como. Beti esaten du bezala, arauak eta limiteak ere familian hasten direnez, baita ere familiek informazioa eta rekurtsoak izan behar dituzte. Familiek izan behar dabe teknologiaren inguruko hezkuntza, porque askok ez dabe, nire gurasoek adibidez ez sekoten. Orduen, familiek izan behar dabe teknologiaren inguruko hezkuntza. Zeukin umeak badituzu, zeuk teknologiaren inguruko hezkuntza badekozu. Neuk baditut, baita izango ez, baina badau jende asko ez dituena eta ez dekona interesik ikasten baita. Eta hezkuntza hori izan arren gero zaila dela gestionatzen. Egoera horretan kokatuta ere ikusia da ze egiten duen bakoitzak. En fin, gauza hain sesudo hauek komentatuta, umore pizkat jarriko diogu programa honen bukaerari titulolekin. Titulonen betikoa, ni ez dute ideiarik gaizak komentatuko duen urrengo berriari buruz. Suposatzen da sorpresa bat izango dela, baina egia da ere azken 2 hilabetetan ez dakit milaka izenburu, milaka titular irakurri ditu da, orduan izan leike gaizka. Oso posible da, porque gainera nahiko sonatua izan de. Ni irakurrita izatea, baina bueno, kontatu, a ber, ze daukazu. Neukitzengo dizut Dimitri Greenbergen inguruan. Dimitri Greenberg Greenbergen inguruan, bai. Da hacker nahiko ezaguna. Agian ez dozu bere izen ezagutzen, baina nahiko ziur irakurri dezula nonbaiten ark egin dagoana. Eta duela gutxi nahiko aipamena izan dau, lortu dagoelako Debian Linuxeko bertsio bat Intel 4004 batean korritzea. Lehen mikroprozesadore komertziala 1971koa. Prozesadore hau hasiera batean batuketa eta kenketa bezalako oinarrizko zereginetarako diseinatu izan zen, logikamente 1971an, eta bera lortu egin dau MIPS R3000 chip aurreratuago bategaz, neurrire egindako zirkuituak erabiliz, Linux korritu alizatea. Prozesadorea
oso motela da, ez da motela, oso motela da. Linuxek 9 egun behar izan zituen, abiarazteko, eta... Bederatzi egun. Osea, sistema eragile bat martxan jartzeko 9 egun. Eta optimizatu egin eban 4,76 egun behar izateko. Proiektuak ez duera bilerera praktikoki, logikokori, baina sormenari eta reto teknologiari omenaldia egiten die. Eta Defcon 2024an baita beharko estu eban, non mobidaren bat izan eban beste hacker batekin dirudienez. Zeuek ideiaren bat eitzeko, gaur egun zeuek ikusi izan dezute fijo, ba hori, Windows 74 biteko bertzio erabiltzen degula, eta jendeak ja 4 gigako ramarekin ezin dauala eserein, eta SSD bat ez badeko zu hilda zauzala, eta behar dozu zala ez dakitzen bat 4 nukleo 8 hilo eta 3,5 gigahertzio eta antzekoak. Intel 4004 biteko CPU bat de. 4 biteko. Ostras. CPU-ak deko 740 kilohertzioko abiadura. Kilohertzioak. Eta erabiltzen dut, oza, silizioko prozesuan gaur egun gauz ja nanometroekin gora eta bera, eta oin 14 nanometro da handiegia. Oin erabiltzen dira 6 nanometroak. Dira fabrikazio prozesuan. Transistoren tamaina. Transistore bat azkenean dela prozesagailu baten oinarrizko elementua. Bai, oinarrizko unitatea. Bale, gauz nanometroen inguran hitzeiten. Nanometroak. Oin uste eta azkena izan zela 4 nanometro situan M-laua kapelenak edo antzekoak. Honek direz, 10 mikrometro. Osea, milimetro, baino, bueno, 10 mikrometro... Mikrometro a milimetro, baino justo behiragoa dagoana. Ba, orduan da milimetro bat. Básicamente, milimetro beteko transistoreak. Madre mía. Eta, oin guztia neurtzen dugu flopetan. Floating operations per second. Egin aldituen puntu flotanteko operazioak segunduko. Honek egin alzituen floating operations y un huevo. Egin alzituen 82.000 instrukzio segunduko. Instrukzio bat, batuketa bat, kenketa bat, danarik mugimendu bat, un mof, un zoom. Operazio bat. Ez floating operation bat direz nahiko instrukzio segunduko, Zenbat instrukzio segunduko? 82.000. Bueno, nahiko Inigo, gauza bat mugitza direz poquísimo. Eta ja, azkenik zeuek jakiteko, txipak dekon memoria, hau da, zeuen diska gogorra, zeuen 512 gigako diska gogorra, honek ziren 4 kilobyte, eta bere rama, oin dituzuen 16 gigako rama, ziren 640 byte. Baitak. Bueno, Dios! Hori, jakin dezazuten Linux ere erabili daitekela 53 urte daukan prozesagailu batean. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatzi diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Ba, denboraldi partekatu honetan, kasu honetan gaizka izan dugu berrien atalean, berrien iruzkin horiek egiten, eskerrik asko gaizka gurekin egoteagatik. Zeuri. Zarean, bueno, Gaming Roomeko urrengo programan zeri buruz hitz egingo dugu. Bueno, esan nahi nuen duzue, baina dugu ideiarik ez. Usted ointxe bertan berri bat dekodala aukeratute eta programa egun oso gutxi barru grabatzen dugu, baina bai, atera dala Animal Crossing Pocket Camp Complete, oin ordaindu egin behar desuna, muy korrentzako. Oso ondo Nintendo. Ba, bueno, Nintendo hori buruz zerbait komentatuko dugu urrengo Gaming Roomen. Eskerrik asko gaizka eta urrengo arte. Zeuri. Eta baita ere eskerrak eman behar diogu beti gozela Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan dagoena, eta irratietan daukagun teknikari eta ekoizpen taldei programa honen emisioa posible egiteagatik. Gure urrengo data 2 aste barru, ja, ba hori, azaroan murgilduta, urtearen bukaera
ikusiz eta ziurrenik berri teknologiko gutxiago izango ditugu, ziurrenik, baina badakizue, komentatzeko hainbat gai dauzkagula beti hemen sarean zearen bitartean, 15 egunon pasa eta nahi baduzue sarean zehar.eus webgunean gaude. Eskerrik asko, hurrengo arte, agur!